Egunon eta ongi etorriak Urkaineri Eskola Gabonetan antolatzen duen jaialdira. Egunon bai, hementxe gaude goizeder bat pasatzeko asmotan, gure eskolako artisten lanekin gozatzeko. Halaxe da bai, nahase horretik esan behar dugu telefonoak itzali egin behar direla. Eta jaialdi eroten duen bitartean isiltasuna mantendu behar dugula. Egia da, 3 urteko bikain hauek benetan eskertuko dute guretzat prestatu dutena adi-adi jarraituz gero. 3 urtekoak Olentzero Rockero dantza eskainiko digute. Aurrera 3 urtekoak. Sigas su contrato.